Sekula ez da isilik egon fasismoaren lobia. Eurentzat izan dituzte beti boterea eta zoria. Bosta markada eta gero berriz bueltaka haien norian. Ez dezagula inoiz ahaztu, gezurtatu memoria. Gure herriaren memoriatik idatz dadin historia. Larai, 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 idatz dadin historia. Memorietan ongi gordeta dugu Germanen izena. Gure herriko askapenean bizitza eman zuena. Nork eman zuen indarkeria erabiltzeko ordena. Poliziaren biolentzia, fasismoaren gorena. Gertatu zenak gogoratzen du, gertatu behar ez dena. Larai, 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 gertatu behar